Kaixo, Amaia Arroyo Sagasta naiz, eta bideo honetan bideoei buruz hitz egingo dugu. Hain zuzen ere hezkuntzarekin lotutako bideoei buruz. Online komunikatzea ez da batere erraza, ez. Baina tira, orain autokatu zaigu eta bueno, egisa da bideoak gero eta gehiago erabiltzen direla, ez? Kontuan hartu behar dugu, online komunikatzea esaten dugunean ez dela bakarrik bideoa. Horrere sartzen dira dokumentuak, sartu daitezke aurkezpenak, sartu daitezke infografiak, gauza pila bat. Baina egia da, orain gontan bideoetan zentratuko garela. Goazen pixka bat sakontzera. Bideoei buruz ari garenean lehenengo gauza egin behar duguna da gure buruari 3 galdera bota. Bai? Lehenengo galdera da, zein da bideoaren helburua? Azken finean, helburua markatzeak iparra markatzen duzku, eta hortik aurrera joan gaitezke gauza pila bat zehazten. Baina lehenengo eta behin helburua argi izan behar du. Bai? Gero, bigarren galdera izan daiteke zergatik erabili bideoa. Ez? Azken finean, galdera hori egiten dutzagunean gure buruari, agian gerta daiteke erantzuna ezezkoa izatea. Hau da, bideoa ez dela euskarririk egokiena, guk lortu nahi dugun helburu hori lortzeko, ez? Orduan, oso garrantzitsua da galdera hau behintzat planteatzea, ez? Proposatzea geure buruari. Eta behin aurreko biak zehaztuta, motari buruz hasi gaitezke berbaitzen, ez? Galdera izango litzake zer bideo mota egin behar dugun. Egin behar dugu bideo tutorial bat, egin behar dugu aurkezpen bat, egin behar dugu hitzaldi moduko bat, egin behar dugu dinamika parte hartzaile bat, egin behar dugu bideo dei bat, bideoa esaten dugunean askotan horrelako formatoetara jotzen dugu, baina bideoaren barruan gauza pila bat zehaztu daitezke, bai? Orduan, lehenengo eta behin 3 galdera horiek erantzutea komeniko litzake. Behin galdera horiek zehaztuta eta erantzunak garbi dauzkagula, sorkuntza fasean sartuko ginateke. Sorkuntza fasean, kontuan hartu behar dugu, ezin garela joan zuzenean bideoa grabatzera. Hori izaten da gure tentaziorik handiena. Baina ez, lehenengo eta ben gidoitxo bat egin behar dugu. Hori izango ditzake lehenengo fasea. Lehenengo fasea orduan gidoia sortu. Bigarren fasea, materiala grabatu. Eta materiala grabatzen dugunean, izan daitezke, orain bezala irudiak mugimenduan hitz egiten, edo izan daitezke irudiak, gero montatu egingo ditugunak edizioan, edo material guztia nolabait bildu, hori bigarren fasean. 3. fasean, edizio lanetan sartuko ginateke. 4. fasean, ebaluazio bat egin beharko ginuke, hau da, editatu dugun hori, berriz ikusi, nola hobetu daiteken baloratu, eta hobekuntzak proposatu, bai? Eta hobekuntza horiek egin ostean, bideoa argitaratu egingo genuke, edo partekatu dagokion pertsonekin. Orduan, sorkuntza faseak, sorkuntza lanak edo prozesuak biltzen ditu 5 fase horiek. Eta ezin ditugu saltatu, bestela bideoak, gerta daitezke, ala moduzkoak izatea, bai? Sakonduko dut pixka bat 4. fasean, bai? Eta ebaluazio horretan. Hain zuzen ere, zer hartu behar dugu kontuan hezkuntzarako bideoak egiten ari garenean. Nik proposatutako arloak 4 dira. Alde batetik arlo teknikoa egongo litzateke, hor 2 irizpideetaz aritu gaitezke. Beste hainbat irizpide egon daitezke, baina batez ere iraupenaz, ezin da izan bideo oso luze bat, ez gaude ohituta gauza luzea kontsumitzera, seriak eta pelikulak ez badira, eta gidoiaren egokitasuna, bai? Gidoiak izan behar du sekuentzia logiko bat, bai? Eta ulergarri izan behar da ez niretzat egiten dudanarentzat, baizik eta hartzailearentzat. Bigarren arloa izango litzake didaktikoa. Eta hor sartuko litzake lehenengo eta behin azalpenen argitasuna, eta hor ere hartzailearen zapatetan jarri beharko ginateke, eta gero beste alde batetik teoria eta praktikaren kombinazioa. Hau interesgarria da, azkenean hartzaileari ez diogu bakarrik teoria edo maila abstraktu baten hitz egin behar, baizik eta gauza praktikoak eskaini, ez? Izan daiteke gauza praktikoak egiten jartzeagatik edo gauza praktikoak informazio praktikoa eskaintzeagatik.
Hirugarren arloa izango litzake pedagogikoa, eta hor zentratuko ginateke batez ere, hartzailearekiko interesa eta motivazioa nola sustatu dezakegun, hori izan daiteke gure komunikatzeko modua, bidaltzen ditugun mezu estrak, edo nola konpentsatzen dugun komunikazio didaktiko hori, edo pedagogiko hori, eta gero beste alde batetik, helburua betetzen dugun edo ez. Hori ere baloratu behar dugu. Agian, gidoia oso ondo landu dugu, gero materiala oso ondo grabatu dugu, editatu dugu, baina gero bukaeran, ikusten dugunean, agian esaten dugu, nik helburu hau nuen eta gero ez dute bete, ez? Eta azkenengo arloa izango litzake estetikoa. Egia da, agian beste maila batean jartzen dugula beti, baina hori ere kontuan hartu beharrekoa da. Azkenean kontsumitzen dugunean edo jasotzen dugunean informazioa, arlo estetikoak ere badauka bere zeresana, ez? Ordan, hor barruan, alde batetik bi irizpide aipatzearren aipatuko genituzke irudien egokitasuna, eta kalitatea, eta estiloaren koherentzia. Hau da, guk sortzen baditugu hainbat bideo, bideo sekuentzia bat, edo ikasgai bat ematen ari gara eta ikasgai horren inguruko hainbat bideo sortzen ditugu, komeniko litzake koherentzia bat egotea. Bai gidoian, bai antolaketan, eta bai estilo artistikoan edo estetikoan, bai? Labur adierazita lau arlo horiek, kontuan hartu beharrekoak nire ustez, eta azkenean ebaluazioa egiteko irizpide horiek kontuan hart ditzakegu, ez? Eta zertarako egin, ez? Laugarren fase hori, sorkuntza prozesuaren laugarren fase hori, ebaluazioarena. Azken finean, egindakoaren gaineko kontzientzia bat hartzeko, irakasle gisa, eta gero ikasleei material hobea edo kalitate handiagokoa eskaintzeko, hobetzeko aukerak detektatzeko eta horiek aprobetxatzeko, eta bide batez sistematizatzeko. Laguntzen dozku bai, gure lana sistematizatzen da gero eta efektiboagoak egiten eta gauzak azkarrago egiten. Eta ez kalitate gutxiagorekin, baizik eta ikasi dugulako eta gure hausnarketa horrek eraman gaitu bideo honetik, ez? Orduan, alde batetik ikusi dugu sorkuntza prozesua zelakoa den, fase desberdinak dituela, kontuan har daitezkeen hainbat arlo eta irizpide, eta ebaluazioak laugarren fase horrek zertan lagundu alduzkun, ez? Esan dugu, komunikatzea, online komunikatzea eta bideo bidez komunikatzea ez da bat ere erraza, baina egia da, bizitzea tokatu zaigun momentu hontan oso erabilgarria izan daitekela eta animatzen zaituzte tresna potente hau erabiltzera eta ziur nago probetxu aterako dutzazuela.